Kaixo preziosa, zemu zabiltza? Morena egongo zara seguru. Gu asteburua inauten partidoak ikusten ibili gara, eta ikusten duzen bezala zure lagunak ere bertan ibili dira. Esanien argazkia bidaliko nizula eta ikustezu, denak prest. Gaur Xuar oporretzen euskaratzen hasi da, eta kontentu gelditu da. Lehen urtean ondo pasa zuen, eta San Fermin eguna noiz iritsiko zain dago. Zure anaia eta txapeldun gelditu dira, eta zelebratzen pasa zuten atzoko eguna. Xuarrek ere ederki pasa zuen. Zure falta somatzen duen arren besteekin jolasean ibili zen. Beno, guapisima. Ondo pasa eta musu pila bat Jontxu, Xuar eta nire partez.